Mil esker Iker Alustizari, esoaintasukiari, eizagirretar bizkiei eta Hernaniko kuadrillari. Ume beldurti hau jartzearen, erratz batetik kantari. Zuek bezala bertso eskoletan, ari da jende ugari. Konpromisoa eta jolasa, hitza direnez gauza bi. Bertso eskolaz, bertso eskola, belaunaldiz, belaunaldi. Hau zuentzat da zeratelako, ahots bat ematen ari. Isilik egon behar zuela, esaten zioten ari.